Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri, Mai, ongi etorri. Egunon Iñigo, egunon Mai. Egunon ekipazo, aizue, kontu bat, A ber, ni ostegunetan bakarrik etortzen naiz, eta irratsaio egitea ez da erresa. A ber, zuek egunero etortzen zarete ona, eta fresko zaudete. Zaki, zuek ez zarete mundu honetakoa. Zu bai zarela beste planeta batekoa, Mai, zer duzu ba? Bai, gu gara 3 extralurtar ero. Badirudi, Ewokak garela. Ewokak, ondo ekarria, Goiuri. Ondo ekarria, Goiurik dio Ewokak garela eta zuk ondo dagoela diozu, Mai. A ber, entzun hau, definizioa. Star Wars unibertsoan Ewokak Endorren baso ilargian bizi diren izaki primitiboak, bipedoak, iletsuak eta altuera baxukoak dira. Bueno, bete-betean esmazu nirekin, Eta uste dut Goiurik Ewokak aipatu dituela gaur George Lucasen urtebetetze eguna delako. Alaxe da, Mai, 1954ean jaio zen Modeston, Kalifornian, George Walton Lucas Jr. George Lucas, American Graffiti eta Indiana Jones bezalako filmak zuzentziaz gain, Star Wars frankiziagatik da ezaguna, eta hor agertzen dira Ewokak Inigo. Ulertuta ari hori jarraituz, baldakizue George Lucasek Francis Ford Coppolarekin hainbat proiektutan lan egin zuela, eta bere alaba Sofia Coppola Star Warsen agertzen dela. Sofia Coppola? Lost in Translation filmekoa? I could feel at the time there was no way of knowing. Falling in the night, you can't say where they're going. As free as the wind, hopefully learning why the sea on the tide. There's no way turning. 1971an jaio zen New Yorken Sofia Coppola zuzendari, gidoigile, aktore, ekoizlea eta produktorea. Eta egia da, Sofia Coppola Star Wars lehenengo atala, Mamu mehatxua filmean agertzen da. Coppola familia ere beste planeta batekoa da, Por cierto, baldakizu ez zein izan zen ilargian entzun zen lehenengo abestia? Ilargian, bai, deiarik ez Ewok, Mai. Buzz Aldrin, Apollo 11ko astronautak abestia zuen kasete bat ekarri, eta 1979an ilargira iritsi zenean jarri zuen. Abestia ezin zen beste bat izan. Frank Sinatraren Fly Me to the Moon. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, 28 urte igaro dira Frank Sinatra hiltzenetik, askoren ustez historiako abeslari herrikoirik onena. Bere ahotseremu baxu baritono batenaren antzekoa zen, teknikoki esaldietan zuen zehaztasun zainduak eta arnasketaren kontrolaren maixutasunak bere izan zuten.
Ba hori, beste planeta batekoa. Aizue, galdera existentzial bat daukat. Jainkoak eta ingeruak estralurtartzat har daitezke? Ba, ez dakit, baino zergatik galdetzen duzu hori, mai? Entzun hau, ingeruek bakarrik ez dute gorik. Maitasunaren jainko osa. Orain ulertzen dut, Rita Hayworth. 1987an hil zen Manhattanen Margarita Carmen Cansino, edo Rita Hayworth. Guztira 71 filmetan agertu zen 37 urtetan zehar, eta prentsak maitasunaren jainkosa terminoa asmatu zuen Hayworth eskribatzeko garai hartako zinema simbolo dotoreena bihurtu ondoren. Bere pertsonaia Hilda emakumezkoen edertasunaren paradigmatzat hartzen da, eta emakumeen eta modaren inguruko irizpide estetiko eta kultural sorta baten hasiera markatu zuen. Go quake so you can put the blame on me, boy. Put the blame on me. They once had a shooting up in the Klondike when they got Dan McGrew. Folks were putting the blame on the lady known as Lou. That's the story that went around. Noski Hildak bere marka utzi dizuela, batez ere Pintxo tabernetan. Ta Hilda esferifikazio bat egitea posible dela uste duzue? Edo ibarrako piper baten dekonstrukzioa oliba musarekin eta antxoa tartarrarekin? Esango nuke baietz. Norbaitek lor badezake, hori Ferran Adrià da. Bueno, hori ez da egia. Norbaitek lor badezake, Lander Kornago da. Baina gaurko gidoiaren errespetuagatik edo Ferran Adrià esango dugu. Hori da, Landerren baimenarekin Adriari buruz itzengo dugu gaur. L'Hospitalet de Llobregaten jaio zen 1972an Ferran Adrià sukaldari ospetsua. Elbulli jatetxearen txef eta jabea egungo sukaldaririk onentzat hartuta dago, eta noizean behin sukaldearen alkimista deitu diote. Michelin gidaren 3 izarrekin batzuetan bere platerak beste galaxia batetik datozela dirudi mai. Ze gozea. Gaur bazkaltzera vegetarianoan. Vegetarianoan sartu ginen biak, eguerdiz astelena, menuz bufeta espinakak, lasaina berdea eta sagar pastela maitzeko. Bapatean tropela, sei direla, tatzeti figura beltzak, atara zituzten denak, tagu beraiekin bat. Gure hurrengo protagonistak hainbat alditan adierazi du publikoki veganoa dela. David Byrne, hala ere bere dietak eta bizimodok eztabaida sortu dute bere jarraitzaileen artean. David Byrne eta Talking Heads taldearen sortzailea Dumbartonen Eskozian jaio zen 1952an eta ez da veganoa. Noski ez dela veganoa, hau sekretua da, baina David Byrne Ewok bat da. Eta denok dakigu Ewokak omniboroak direla edo garela. Eta nondik atera duzu David Byrne Ewok bat dela, mai? Inigo lehenago esan du, Ewokak izaki primitiboak eta jetxuak direla. Ta Byrnek bere liburuaren arabera behin Lurriden mezu bat jaso zuen. Lurrit? Bai, entzun ondo. Lurridek aholkatu zion etzetzala manga motzeko alkandorakin jantzi kontzertuetan. Bere iletxu besoak eskutatzeko. Lurride, bere beso iletxuak. David Byrne Ewok bat da. This ain't no party. This ain't no disco. This ain't no fooling around. No time for dancing. Oh, lovey-dovey. I ain't got time for that now. Transmit the message to the receiver. Hope for an answer someday. I got 3 passports, a couple of visas. You don't even know my real name. High on the hillside, the clocks are loading. Everything's ready to roll. I sleep in the daytime. Ez dakit David Byrne Ewok bat den edo veganoa den, baina badakit bere ibilbidea Frank Sinatraren bertsioak egiten hasi zela, eta horrek berriro hasierara garamatza. Interesgarri. Badira beste mundu batzuk baina honetan daude. Dena zirkularra eta ziklikoa da. Historia errepikatzen da. Zaharra eta berriaren arteko borroka. Hau konstante bat da August Strindbergen lan guztietan. Johann August Strindberg idazle suediarra 1912ko gaurko egunez hil zen Estokolmon. Strindberg arte eszenikoen berritzailetzat eta krudelkeriaren antzerkiaren eta absurduaren antzerkiaren aitzindaritzat hartzen da.
zaharra eta berriaren arteko borroka. Baina ez aldira gauza bera, ose. Zer ez da berdin, inoiz baino araiagoa izaten da. Zer ez da berdin, inoiz baino araiagoa izaten da. Zer ez da berdin. Iturri zaharretik ur berria. Gure gaurko gonbidatuak ere mundu urronetatik datoz. Inopiatik, Quebeketik, ez biak batera. Inopia Quebec sorkuntza espazio berria ezagutuko dugu Ariadna Murgialdaiekin. Maspro musikaren topagune profesionalean dira Iker Gurrutxaga eta Iraia Kambralankideak eta eurekin ariko gara topagune hauen arira. Eta korrika egitera aterako gara Julen Unanue eduki sortzailearekin. Edo rainaren modaren aurka egitera dator nordaki. Laixter jakingo dugu. Tira, Juli Rowald musikariarekin ere ariko gara eta beraz gaurko saioa bisi-bisi eta bete-bete. Dena pres badago gure espaziontzia aireratzeko ordua da dagoeneko. Gu Iguokok, Hildak besoi jutsuekin jaten ditugu. Eta beste galaxia bateko irratsaio bat entzuten dugu. Egunon, Extralurtarrok maiatzak 14 ditu gaur eta osteguna da Mike gozarian zer hartu duen ez daukagu oso ziur, baina ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon, Extralurtarrok! Eta zuekin Xabi Arrieta González, egunon! Egunon. Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon! Egunon. Eta gurekin dugu, Eneko Iturbe Otamendi, egunon! Egunon. Goiuri Zeizarandia? Egunon. Hemen izketan analizi zuena Inigo Asensio Lurbide. Egunon guzti, Igor, bigarren kafeak 1182 du, goizak 10 eta 20, maiatzak 14. Eta gu 5 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Lerroburu bat entzuleok, gure dantzan, 80ko puntuazioa, jarri berri digu gure epaile buru den Gorka Santestebanek. Barkatu entzuleok lehenengo saldia galdu dugu eta garrantzitsua zen. Gaur ez zaitut ikusi. Hortzeuen, barkatu. Ez didaztu ditu. Eta orduak zurekin. Bezala eman ditut. Karmaitasunaz eta Kantu zarrak gaurkoa abiatzeko, badu giro goibel xamarra ostegunak, gaur euria egin du eta kantu zarrau deabruak teiatuetan taldearen historiatik eta hemerotekatik berreskuratu dugu.
Eta maite dut kolektibo honen saltxan murgiluko gara. Mai Gorostiaga Pozo, zure maite dut zein da? Bueno, azteko azkar bat, ze polita, mai hau 6 pertsona inguratuta, ez? Nik bost esan dut ginela, baina 6 gara. Norbait konturatu da, inigo totoa da, pentsatu dute, eta hor geratu da isilik. Hainbeteta, ez? Bueno, nire maite duta, esan duzu abesteko saldu dut gaur, behi da maite duteza, bihurtzen dela maite duta, ez? Bueno, gaur nire semea txangoa zeukan, eskursio bat eskolarekin, eta nik uste nuen bazkaltzera etxera etorriko zela. Baina atzok gauean, baina igual gaueko 10:30, nola, iristen zain mezu bat esaten ere eman behar dutela bokata edo bazkaria edo zerbait, porque atxalderako gelditzen direla. Eta etxein, bueno, pizkatogora da, eta, bueno, asuntoa da, gaur goizeko... Honek erakusten doalare semea aita bezain estralurtarra dela. Bai, eta etxe guztietan gertatzen direla horrelakoak. Bainoi, zer egin, gaur goizeko 6 esnatu, frigorofika begiratu, bueno, ez dakit egin detorrelako... Ze beldur ematen didan, mairen goizeko 8 improvisazioak. Bai, espedizio bat indet, Euskaiu Barrura, eta izugarrizko... Espeleologia egin duzu pixat mai. Baita, estalaktita, estalaktita de atún, esta otra de foie, Hau gertatzen zait aukera emateagatik. Bai. Sortu ditut horrelako sandwich dorre batzuk, bueno, eurriazpikoa, gazta, pipergorria, batxuri, pantosta, ezakizer, eta bueno, izugarrizko sandwichak gelditu, hori gozaldu dut nik ere, porque hain goxua gelditua beste bat. Beraz, trapuzar sandwicha egin duzu. Bai, baina zoragarriak, eta semea poziko, importantena, eta motxilan bazkaria. Improvisatua izateko superona. Bai, nahiko... Bai. Eta hori, batez ere, goizoko zaitan ez daude hain presto horretarako, baina egia da, hasi nahi zenean, eta bai, eta justo bukatuet, eta, bueno, semearen despertadorea joteak, justo a punto, hasi nahi zirratearekin, dena horregatik, atzo gauen, ez de maite hori, ez dakit nire ruagatik izan dela, edo mezua ez delako jaso lehenago, ez dut inorri botako kulpa, seguro que ni naiz enteratu, bazkariara Marcela. Baina gero, nola, egoera txarra danean, edo zailtasunetik sortzen duzunean zerbait polita, hori zugarri maite dut, gore improvisazioa. Gore improvisazioa. Justo agertu zait gaur goizean Instagramean, ze egia da, esnatu eta lehenengo gauza egiten dudana da eskroleatu. Ama batek bideo bat igo du esanez, bera ere ez dela ohartu gaur Madrilen alaba txulapaz jantzita joan bertzela eskolara, ze bihar uste dut dela San Isidro ez banago, eta ospatzen dute San Isidro, guk hemen baita ospatzen dugu, baserritarren eguna delako, baina eskolara joan bertzula txulapaz jantzita, eta bideoan azaltzen zuen nola egiten zuen improvisatzeko etxeko oial zati batzuekin alabaren txulapa jantzia. Ze egia esan, zaila egiten zait bokadioarena, baina mozorroena ere beste kontua da, Bai, zalantzaria. Dago bideo bat, oso polita, lagundu behar dizue, reel bat, Bale, listo. Hau da, gaztelerazko hitz joku bat da. Juten da umea bezperan horrela oso beranduta esan dio bera amari. Bihar joan behar dut disfrazaduta de kastor. Bai. Eta orduan, amak kiston sustua hartzen du, eta azten da pentsatzen, nola egiten du nik orain hau, hortz biola ondi xamar jarriko dizkiot, eta prestatuko dugu, eta gau osoa pasatzen du, zera, josten eta prestatzen, eta kastore jantziarekin dijoa umea kotxean, eta batean ikusten du, hartzai jantziz dijoa zela beste guztiak pastor esan nahi zuen umeak, eta, kastor esan zuen, eta bastante xarmangarria sortatu zitetan bideo hori. Nik baukan lagun bat, eta hau badakitegia dela, juntzan Gabonetako ikuskizunera umea erles jantzita, eta beste guztik ardiz, mañana tengo que ir de abeja, tengo que ir de oveja. Eta benatakoa bera juntzan erles jantzita. Baina, jaiotza polita gelditu zen, aleitxu entzat. Xabi, zin da zure maite duta? Gaurko nire maite duta da, testuingulo jartzeko, atzo arratsaldean unibertsitatea joan behar izan nuen aurkezpen bat edo presentazioa tutorearekin bilera bat edukitzeko, lan bat aurkezteko, eta ideia basikoa zen, nire guk egindako lana irakasleari aurkeztea, ez? Zergatik, beak galdera batzuk eman zizkigun, eta guk galdera horiek erantzunez, 10-15 horriko informe bat idatzi behar genuen. Eta sartu nintzen tutorearen bulegoan, eta hitz egin genuen ia denaz lana kenduta. Hasi nintzen hor, galdera bat zen, pozik bizi zara, eta
zer ikusten duzu zure etorkizunarekiko, bai arlo pertsonalean edo arlo profesionalean. Hasi nintzen hor kontatzen, informean idatziena, eta gure azkeneko 3 gaiak izan ziren, apirilaren 18an Sevillan negoela, estadio barruan, praktiketan, orain bukatzen dudala eta berzemu, zer egiten deten, ze espero deten urren urteako, eta beste gai bat, beste, horrelako gai bat, ez zena informearen inguruan. Zen, ez dakit, zein zegoen kanpoan itxaroten, zenbat minutu gauden itxaroten, ze asmo neukan arratsalderako, holako galderakin bukatu genuen. Bastante ondo. Bai, ondo. Sanzian zu, ja, nota nahiko daukazu, ez dakit, eman zion benada edo, hola, klik egin zen buruan, eta beste gai ingura nintzen genuen, eta ni pozik, hola, informea gutxiago begiratu behar nuen. Neri gogoratu zait, nik unibertsitatean egin nuen lehenengo bileran, zan baita txosten baten ingurun hitz egin behar nula. Azkenen bukatu genuen Breaking Bad telesaian ingurun hitz egiten irakaslea eta biok. Eta holako konversazio goatu zitzaidan, nola, lanan ingurun hitzen behar genuen, hitzen genuen, beste bizitzako gauza, ez dakit, simple batzutaz, ez? Eta egia da gauza horiek, bai, polita diala. Etorri zait azken gaia, zan, TFG-an zer egin deten. Eta, basikamente izan da, TFG-ako txostean idatzi behar duna, behai esplikatu nion. Esplikatu nion, kuadriako proiektu bat bezala dela, zein deten, nola indeten, eta hortaz aritu ginen. Ze ona. Metro eta 52 zentimetro neurtzen dituen Noa Gaztainagak igual aulkia altxalezak ez. Nik ikusten dut hor pertsona bat, iwok altueran. Eski bola zion, bardu nola eserina izakit. Badirudi, Xabik eta Eneko kateratzen dizkiotela 2 buru noari. Niet naiz hain majua, Horregatik, eta gu ez galtuak. Ja. Eneko da estandar, bai. Altu xamar. Nik dakatena da, altuera geizte ditena dala Kriston Txapazarra. Bai. Nahi pixka, bai. Zuzendu gizona, zuzendu. Bai, saiatzen naiz, baina gauza batzuk egunero ezin diain. Ez dia lortzen. Zeina zure maite dut, Anoa? Ez oan nahi gara etzaiten unibertsitateataz, eta atzo komentatu genuen Eneko eta nik azkeneko klase auki genula. Horrek nahi baita pixkat, maite dut ezan bateit, eski igual pixka sonatzea barraro, baina ni gehiena disfrutatzen una unibertsitatea gutataz zan, bidaia, ni beti okiet, kristonerristasuna kotxeen loiteko. Eta, zan, jute nintzen, nik inoizen ungidatzen ze, nire lagunak etortzezian bila zizurkira aldetik, orduan beti behiek etortzezian nire bila, eta egitan, jute ginean, ordu 10 ordu 10 buelta, 2 ordu eta 20, ni lo seko, eta esate zaiten lagunak nola itezu, ze buelta ze ginean ordu batak eta piko, eta behik itzeiten ezagizi eta ni baina batzen superlo juten nintzen, eta esaten nien jo, ezakit. Eta kotxeen hartzet montatuta lo seitun, eta gero etxen, kostatzen zaik kriston pila. Eta goita, atzo pentsatu nuen, ja bidai hori jabukatu jala. Eta pixkapena, ziten, baina bueno, jazta. Ume jaio berri bat bezala zea. Bai, ez, kotxen bai, gero gidatzetenen, eta gaina gero gidatzea biago zait. Espero, gidatzea lo ezketea. Ez. Ondo bengo zan. Bai, baina egitan, disfrutatzen kriston pila, loita kotxen, eta erri sartzelo. Así que, unitikan zerbait botatzei bait faltean hori izango, beste guztia ikustez. Galdetzen dute txatean zein den zuen azkeneko eguna bertso bat botatzeko. Bertso bat zuei, ez zuek bertso bat botatzeko baizik eta... Espero. Behaiek guri. Despedida modura. Ez dakite noizen, bereien eguna, bale? Ez dakite, Ja laizter. Juteko prestatzen ja. Ja laizter. Zuko hain didaztu orduak sartzeko, zure praktikaldia gainditzeko, orduak... Bertso bat baino gehiago. Hori bai, bota diezaiek ezu bat, nolabait bide erdiko bertso bat, Gorka. Asera batean... Nola botako egute, idatzita, behaiek. Grabatuta. Gorkak audioz bialtzen dizkigu. Gorka, ekainak 5 urteak dira. Eta gauza desango izut, nahez bertso bat ondo rimatua. Neurriz txukun dagoena, hankaluze ez dena, exigente jarriko naiz. Ze 51 urte beteko ditut, eta enago... Zagite, disgustuak eta jasotzeko. Beraz, bertso txukun bat, Gorka. Hasi prestatzen, hasi idazten, aste batzuk badituzu.
Nik no agurtzeko txiste txarra hautan edet. Nik uste dut zure joera hori loiteko kotxetan eta, zu bezalako pertsonei omenez sortu ziren Ford Fiesta eta Opel Manta. Entzuleok sentitzen dugu. gaur. Ez dugu gure aurkezle eta solaskideek jaurti ditzaketen mezuen ardurarik hartzen. Oso gogorra izan dago. Sandwicha. Erru guztia, ja. Etorkizuna ginenean erresa Eneko Iturbe eta Mendi, zine zure maite duta? Ba bira, nik gaur ezakat maite dutik. Nik gaur maite dut ez adukat. Ze, neri, gertaz ezait, ni mukizua naiz. Mukikin egoten naiz asko. Ados. Hori da. Ez nortasun aldetik. Bueno, batek pentsatze baldin badu, baita, onartuko dut, lasai, baina, mukizua naiz, mukiak izaten ditu dalako desente. Eta beti gertatzen zait, eozein galtza, jertxe, kazahora jantzi, eta batean, beti daude mukizapiak. Hoi da, poltsikoetan beti daude mukizapiak. Eta ze gustatzen, ze, sartzeik txuti igual esku poltsikon tesatet, hemen dago berri ze. Eta hori da, zure maite duteza da, poltsikoetan mukizapiak topatzea. Bai. Wow. Ja, baina behiratu beste aldetik, nik beti pentsatzait, ez dauzkatenen ni garbik, ja hor daukat bazpare beste bat. Hola behirat, nola ikusten nik. Ez dakize perspektiba nokerragoa. Benetan, maite dutez, eza bikoizu egingo dut. Nahi gabe sartzen duzunean, garbigailuan, praka eta poltsikoan mukizapi bat zegoen. Nire txean oraindik paper puxka solteak dabiltza bueltaka. Neri hori behin baino gehiagotan pasazaite. Eta niri ere. Baina, bizitza gogorra da, Bai, hori da. Bizitza, gogorra da, tarteka, beste tarte batzutan ez. Baina, mukizapik poltsiko du. Barkatu, zure esaldia izan dela filosofia esaldi bat. Txiste txarrak, esaldi filosofiko txarrak. Ez filosofiko txarrak ez, da filosofia modernoa. Eguraldi txarra, daukagu hemen, urteko irratsaioaren ondasaria emango digute. Esango nuke. Bai. Pixkate, August Strindbergen Zaharra eta Berriaren arteko borrokaren bertsio herrikoia izan da, zezan dueneko gainera, ziztaztu daztu. Inogok basa ditula 2 minutu bilatzen sarreran nontzegoen Augusten aipamen hori ondo esateko. Hala izan da, bai. Hala izan da, baina nekok zezan duen esan baldiaz du. Zer esan dut? Bizitza gogorra da tarteka, baina beste tarte batzuetan ez. Oso, no. Gezurrik ez dut esan. Hoi da, gezurrik ez dut esan, eta batzutan gauzak literalki esan behar dira. Bai, ze literariotik gutxi zuen horrek, bai. Goiuriz izan handia, zein da zure maite duta? Begira, nik gaur ametxe egin dut nire laguntaldearekin nekazal turismo batera joaten ginela, Gipuzkoako herri batean. Eta kontua da, nik ostiral gauez joaten ginen, etxea oso dotorea, eta nik larun bat goizan bueltatu behar nuen momentu batean Tolosara lan kontu batengatik. Eta gero, bakarrik bueltatu behar nuen nekazal turismora. Eta orduan zer gertatzen zen ametxean, ez nintzela gogoratzen ze herritan zegoen nekazal turismoa hori. Baina gainera ez zegoela inun apuntatuta, ez neukan mugikorrik, ezin nuen inon kontsultatu nire lagunak ze herritan zeuden. Eta orduan, hartzen nuen autobus bat, eta amestu dut, pasatzen nitzela, Gipuzkoako 80 piko herrietatik, banan, nekazal turismoa topatu nahian, eta azkenean zegoen abaltzizketan. Baina izan da, oso bidaia polita, ze ni sartzen nintzen autobusean, jaisten nintzen herri batean, begiratzen nuen alde batera eta bestera, eta esaten nuen, hau ez da herria, berriro autobusean sartzen nintzen, urrengo herrira jaisten nintzen, hau ez da herria, eta bidaiatu dut, ametxetan, Gipuzkoa osotik, bai? Ze estresa, ez? Ez da... Ni pixkat estresatu nau pentsatzeak, bai. Baina izan da bidaia politxo bat? Ja, baina ez dakit herri bakoitzean jetxi hau ez da herria. Hau ez da, venga, urrengoa. Goiuren sarrera estudioan, gaurkoa... Parkatu, konta idazu hau. Momentu honek, interes berezia piztu dit bapatean. Estresanta ez da sartu.
Esan behar gaur goiuri estresota ez dela sartu. Xabi, eta jau nahi ditugu. Iriki duzu ate bat eta nahi dugu barruraino sartzea. Kantuan. Bai, Imanole jarraitu egin dio. Sartu naiz, abesten, Zamba du Brasil! Ei, du Brasil! La Zamba du Brasil! Eta dantzan sartu naiz, bai? Egia da? Bai. Ah? Ba, posten gara, baina gero pixkan makaldu egin zaizu, animoa. Bai. Bai, esan du, zuk makaldu diazu. Baina iz ikusten zaplaztekoa nola datorren. Zuk esan duzu. Ba, nik maite dute haurtzaroaren giro fisikora edo giro energetikora itzultzea. Atzo, ni jaio nintzen auzoan, bizidan ere lagun bat, eta atzo aritu ginen, izketan eta trago bat hartzen, eta hurbildu behar nuen beste traste bat, eta kotxez hurbildu nuen bera. Eta aparkatu nuen, esan, nere izeba etxean baldin badago, bisite egingo dio, ze antxe bizidan, gu bizi ginen etxearen gainean bertan. Eta orduan hori egin nuen, idatzi izebari, etxean altzaudet izeba bai da, jo nintzen. Eta antxe aritu ginen, kroketa batzu jaten eta izketan, eta antxe lehiotik ikusten da Monaren etxea zena, asensorearen inguru horretan ikusten da Tolosako bista oso polit bat, nik umetan egunero ikusten nuena, eta nostalgia puntu bat piztu zidan, nola gozoa, eta ara berean izeba osabekin, eta nire lengusinaren alabarekin, antzegoelako beratxona monekin, tartetxo eder bat pasa nuen, eta horixe da nire maite duta. Nire historio luzeenak kontatuko dizkizut gauean. Ba, aurrera egin beharko du, beraz Xabi, Noa eta Eneko beste eginkizun batzutan utziko zaituztegu, eta gure hurrengo gonbidatuak aurkezten hasiko gara. Agur. Gero arte. Entzuleok bagoaz aurrera, goizeko 10:40 minutu, 3 segundu barru. Eta guk oraindik asko zuekin elkarbanatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. La vitesse d'une vie, tu t'attaches, tu aimes, tu grandis, on rit, on chante jusqu'à voler, et tout est un peu plus léger. C'est fou, ces moments qu'on... Entzuleok Durangoko azokan ezagutu genuen elkar, ondoren gure laborategiko elkarrezketa akustikoetan izan zen, eta azken aldien ere izan dugu elkarren berri. Zergatik, gugandik gertu joko zuela sentitu eta aspaldi abisatu zigulako, aizue, bigarren kafeko lagunok, Donostian hariko naiz, Imanol Arzabal aretoan, maiatzaren 15ean, arratsaleko 7:00 eta guk pentsatu dugu, gonbidapen hori guri helarazi dugun bezala guk gure entzulei ere helarazi nahi geniela. Julie Robalt abeslariak Eklor diskoa aurkeztuko du Donostian, bi arain zuzen ere, eta gukarekin tartetxo bat hartu nahi genuen. Julie, egunon, forman? Egunon, forman eta zu? Ondo, mentxe gabiltza, forman eta pozik eta gustora. Aizu, Donostiara zatozela eta aste guztian ere ibili zara, gerora gure lankidekin ariko gara, Maspro, topaketen inguruan, han ere ibili zara, bazabiltza, buelta asko eman dituzu azken egun hauetan, promozionanak eta egiten. Tira, Donostiako kontzertu hori garrantzitsua delako, eta era berean, aipatu dut lehen ere pegi lankidearekin, ez? Aste honetan Baionan izan ginen, badakizu irratsaioa egiten, eta han Maider zigarroa abeslariarekin ere aritu ginen, ez? Bagara herri bat, baina askotan muga zeharkatzeak artistontzako berri xamar balin bagara, eta alako bertigoak eta ematen dituela, eta pentsatzen dutzuk ere urduritasun puntu hori Donostira iritsi, lehenengoz Donostian, publiko berria, hori guztia badagoela hor barruan, ez da, Juli? Hori da, beraz lehen aldia izanen da, bihar Donostian, nire diskoa aurkezteko,
Eta nire musikariekin izanen naiz, nire lau musikariekin, eta diskoa osoa orkestuko dut, beraz, oso posten, baina piskat estresatua ere, eta egi hori ez dut ezagutzen biziki ongi, eta ez naiz famatua ere Donostin, beraz lehen urratzak piskat estresatua bai. Entzun dugu Dernier Caresse eta Juliren eguzkiari begira kantuarekin egingo dugu aurrera eta tira, saiatu gara beste bide batetik konexio egiten, Juli estaldurazetan nahiko justu ulertzen ari ginelako, beraz orain berriro, Juli ongi etorri gurera, Eso. Bai, uste dut hemendik erresago ulerre zaitzakegula, bai. Bueno, ari zinen kontatzen, ez, Donostia pixkate lehenengoz, publiko zuretzat ez ezagun izan daiteken batekin, bueno, badela erronkatxo bat, ez, aipatzen nuen beti, muga zeharkatzea beti da erronkatxo bat, eta gainera kontzertu berezia, talde osoarekin, bueno, ilusio asko eta orduritasunak daudera hor barruan. Zinez, piskat estresatua, baina oso posten naiz, nire lehen urratxak egitea bihar Donostin, nire diskoa osoa orkestuko dut, eta nire lau musikariekin, beraz gitarra elektrikarekin, gitarra akustikoarekin, basoarekin, bateriarekin, eta kontzertua pop-rock estiloan izanen da, eta momentu goxo bat asatuko dugu elkarrekin. Aizu, banda osoarekin ere ez dira beti taldekide guztiekin, lau musikarirekin, hainbeste kontzertu emateko aukerare ez da izaten, askotan ikusten zaitugu, bakarrik, bikoan, egokitzen formatu ezberdinetara, eta beraz esango diogu entzuleari Donostian Juli entzuteko aukera paregabea dutela, oso musikari honek zingura dutazoa zelako gainera. Zinez, azkenean bihar gure bigarren aldia izanen da, taldea osoarekin. Beraz, dibidez atzo kantatu dut Bilbon, Must Pro Live ekitaldian, eta nire gitarristarekin nintzen bakarrik, eta akustiko moduan ongi da ere, baina nire zat obe musikari guztiekin, desberdina da, estiloa, pop-rock estiloan, eta nire ustez oso ongi zanen da. Aizu, Juli, ez dakit, ari zara eklor diskori aurrera eta atzera eramaten, esan da bezala ez askotan beste formatuetan, bakarka eta bar, baina poliki ari zara nolabait bide hori egiten, kontzertuak eskaintzen, urduri bai, aukerak ere bai, esan nahi dute, ari dira sortzen plaza ezberdinak, espazio ezberdinak, eta ari zara pixkanaka eklor, bai iparraldean eta bai hegoaldean Euskal Herrian zehar, nolabait jendearekin elkarbanatzen, ez? Begia, nire astapenak egiten ditut, nire diskoa ateratu zen horrian, beraz pixkanaka, nire helburua da eskuaregian zehar kantatzea, iparraldean eta egoaldean ere biztan dena, eta pixkanaka, espero dut lortuko dudala. Baizu, pozez ikusten dugu, aurrera eta atzera zabiltzala eta bazabiltzala musika elkarbanatzen, baina benetan pozez, bihar Donostian talde osoarekin Juliren disko puxka hau, defentsa osoan ikusteko aukera izango duelako entzuleok. Gonbita hemendik entzule, Imanol Arzabal aretoan Lugaritz kulturetxean Donostian, arratsaldeko 7:00 izango den kontzertu horretan sarrerak, donostiakultura.eusen lor ditzakezue, edo Juli Donostia jartzen baduzu bilatzailean, segituan agertuko zaizue kontzertuaren informazioa. Juli, mila esker atxeden hartzen uzen zaitugu, biharko kontzerturako prestatzen, eta horixe, izan untxa eta bihar ikusiko dugu elkar. Mila eskerra iniz, eta pasa egunan, bihar arte! Berdin, bihar arte! Rêve en avalanche, je veux ma revanche, quitte à perdre la partie, moi je m'en fous, je veux me faire la belle. Dans une chanson de marin, je me souviens
ritournelle qui faisait la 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 la. Seul sur la jetée. Goizeko 10:57 eta guk urrengo gonbidatua aurkeztu behar dizuegu segituan. Frôlé par les mouettes, je voudrais juste leur ressembler. Les plus beaux oiseaux sont pas toujours les plus libres. Moi je voudrais vivre dans un monde piano, piano. Kafezaleek aldapa dute. Txorizaleek salburuako behatokia. Kontzertuzaleek Jimilaz. Arte garaikideen zaleek Artium. Saskibaloi-zaleek Fernando Buesarena. Eta fededunek Katedral eta Eliza ugari. Gasteizek badu txoko bat bakoitzarentzat. Tira, orain behintzat, benetan badu. Espazio berri bat iritsi baita hirira. Inopia, Quebec. Quebec ez Kanadako hiria bezala. Quebec, kultur eszenikoa bultzatzeko espazio kreatiboaren siglak dira. Oiseaux sont pas toujours les plus libres. Horrela du izena Pez Limbo antzerki konpainiak errota osoan iriki duen surmen gune berriak. Baina Quebec Limbo konpainiaren egoitza bakarrik izango. Sorkuntzarako espazio bat, batez ere eszenikoa, behar duten konpainien egoitza izatea nahi dugu. Hala dirazi dute sortzaileek. La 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 la, mais moi je m'en fous, je veux me faire la belle. Eta txoko berri honen inguruan gehiago jakiteko Ariana Murialdei gonbidatu dugu gurera. Egunon, Ariana? Kaixo, egunon. Bueno, asmatu dugu, ez da Quebec, ez da hiriari egindako omenaldia. Quebec da kultur eszenikoa bultzatzeko espazio kreatiboa. Bai, ala da. Nahiko kurapiatua da, sigla horiek, baino zentzua daukate. Kostatu zitzaizuen, izena aukeratzea? Ez, Quebecena igual apur bat gehiago, baina Inopiarena argi geneukan. Eduk beti esaten du, txikitan esaten ziotela Inopian zegoela eta horregatik izen hori jarri dio. Behingoz, ja, Inopian benetan egoteko. Egunon, badakigu Edu lehioan ibiliko dela, umorea zokan, atope. Bai, ala da. Hoxe, bezarka handi bat hemendik Eduri, eta, Susanari eta zuri ere, eskerrik asko, sorkuntzarako espazio berri bat irekitzagatik, kulturzale bezala uste dut opari bat dela, guretzat. Gainera uste dut hor barruan zaudela, atzen ikusten da fokotxo bat, irudian, graderio txiki bat ere, ez dakit, askotan espazio berri bat irekitzen danean, falta dela como zerbait, ez? Eta pixkanaka aretoa berak bilatzen ari da bere nortasuna, gauza gertatzen dira barrun, eta hori historio bat ematen diotela. Etapa horretan zaudete? Bai, egia zan, sarrerako zatia nahiko utzik dago, aretoa nahiko beteta dago jada, fokoak eta horrelakoak eta bosgora gailuak jarrita dauzkagu, zati hau prest dago. Egonaldiak hartzeko. Baina zarrerakoa, esan txuri-txuri dago, eta orain egiten gaude, ze zintzilikatu, ere, eta horretan gabiltza. Pez Limbo eskarmentuko konpainia, aspalditikan, hainbeste proiektu, hainbeste sorkuntza, baina nolatan sortzen da, ez dakit behar bat, utxune bat, zergatik esaten duzu momentu batean, espazio berri bat ireki behar dugu. Esan bezala, Pez Limbo darama 10 urte edo gehiago ja hor biraka, eta heldu zen momentu bat, non, hainbeste ikuskizun dituen konpainia batek behar ditu, ikuskizunaren, atretzo, janskerak eta gauza guztiak non kokatu. Orduan, biltegi baten bila hasi zen Edu, eta leku autopatu zuen, eta ja, ona sartzerakoan, ja, hasi zen pentsatzen, toki bat, lokal bat daukat, eta lokal hau, igual zerbaitetarako gehiago erabili dezakegu, eta zer erabili dezakegu, eta zer egin, eta zer ez. Eta justo momentu horretan, Europako diru laguntza bat aterazan, Next Generation, justo lokalak birgaitzeko diru laguntza, eta hori hartu zuen, eta hemen gaude, Inopian, 3 urte geroago. Nik horren inguruan galdetu nahi nuen aipatu duzu Next Generation diru laguntza, baina pentsatzen dut, gauza bat dela horrelako lokala topatzea, dena atontzea, inauguratzea, baina, bidea edukidezan erakunden laguntza ere beharko duzuela,
ze jarrera, ze harrera izan du proiektuak erakundeen aldetik, ez dakit Gasteizko udala, edo Arabako Foru Aldundia, edo izan dituzuen bide lagun? Hasierako zatian, obrak eta birgaitzea egiteko, batez ere Next Generation erabili dugu, eta Foru Aldundiak ere dirua jarri du, baina eduk ere inbertsioa egin du bere pertsonarengan eta horrela. Eta orain udalarekin hitz egiten ari gara, nolabaiteko diru laguntza eman dezakedan edo ez, baina aldi berean gure betiko deialdietan hor ere bagaude. Orduan, egonaldiak kudeatzeko eta aukera emateko, betiko deialdietara aurkezten ari gara. Aber, ze lortzen dugun eta aber, ze eskaini dezakegun gero. Ea ba. Ariela, jakin zazula gu Gipuzkoatik bediatzen dugu izugarrizko inbidiarekin Araba, azken aldian, bueno, ez dakit baratza, azala, garaion sorgingunea, guain zuek, ez dakit, harreman ona daukazue beste proiektu gauekin? Bai, kontuan izan, Araba oso txikia dela eta guztiok ezagutzen garela elkar. Askok eta askok esaten dute Gasteiz eta Araba muki sapi bat dela eta guztiok ezagutzen gara. Eta harreman ez daukagu baratzarekin, ze orain arte bertan eduki dugu ofizina, orduan beraiekin lan egitea oso normala da, naturala da guretzat. Eta zalakoekin eta garaionekin ere harreman ez daukagu. Bertan egin ditugu ez dakitzen bat egonaldi, lan prozesu eta horrelakoak, orduan oso gertukoak dira. Eta uste dute atal berezi bat eskaini behar dugu Errota auzoari ere, ez? Ez dakit, Gasteizko Errota auzoa, Jimmy Jazz, baratza orbain elkartea, ez dakit, ez ezki como izen batzuk, nahiko potentek auzo txiki batean. Ez dakit, ze handia auzo txiki hau, ez? Ematen du Errota berpizten ari dela. Gainera aurrengo astean dira, Errotako auzoaren jaiak izango dira, eta antolakuntzan ere sartuta gaude, baratzarekin, batera, eta toparekin. Eta ez dakitzen gertatzen ari den, baina Errotan hor zerbait mugitzen ari da, polita, kulturaren inguruan, eta gu bertan egon nahi du. Ni pertsonalkin ere Errota auzoan ere badago, orduan Errotan eretzako berri txiki bada, ja. Ze politia ez, jaiak aipatu dituzu eta ari zaretela zerbait prestatzen, bertan zaudeten eragile kultural desberdinen elkarrekintza hori ez, egia esan orain daukagun bizimudu geroz eta individualistago batean, ze politia zuek harremanak egitea inguruan dituzuenekin? Bai, bueno, baratzatik ere asko landu da, eta topatik ere asko landu da auzoarekiko harremana, eta auzoan normalean auzokideak oso gertukoak dira, ja jende agurtzen gaitu kaletik, eta horregatik nik uste dut Errota auzoa nahiko polita dela eguneroko bizitzarako. Eta proiektu honetan, Inopiako proiektuan, nahiko garrantzitsua da guretzat, ze gure ideia helburuetako bat da, auzokideak arte eszenikoetara hurbildu, ez dakigu oraindik nola, baina gure patio, hemen badaukagu patio txiki bat, nahiko polita, txikundu behar duguna, eta hor proiekturen bat auzokideekin egin nahi dugu ere, orduan. Aizu, eta gure entzuleren batek leku ezagutu nahiko balu, itzordua eskatu beharko luke, edo pasa eta atea jo, edo zer esango diegu? Pasa eta atea jo, ze inaugurazioan auzokideak eta arte eszenikoko beste profesionalei zabaldu genien tokia, baina esan genuen, etortzeko aukera ez baldin bazenu, beste dozein egunetan etorri, eta hor sarreran egongo naiz, gauzak egiten, gauzak antolatzen daula, orduan. Etorri, lekua ikustera, gu ezagutzera, eta aurrera. Bai, Juan Barko gara. Bai, baina ziztu bizidan gainea, eta, bueno, igual ez dakit, baina zaku batera, ez dakit gelditu nintzatekean egun batzuk residentzia moduan, gusto handiz gainera. Eta gainera esagutzen du, bueno, ekipoko, Edu, Susana, Ariadna, uste dut, izugarrezko lan egiten ari zaretela, bai, galdetu nahi dute, bai, ez dakit atmosfera, ez, porque seguro que ondoan dauzkazuela izugarrizko, ez dakit lagunak, voluntariok, edo lan egiteko prest dauden galtzagorri, nagorri eta beti jendea horrelako proiektuak aurrera eramateko prest.
lagunen buelta izan da zoragarria izan da. Jende guztia zoroindu gaitu, lekuagatik, eta hola, eta jendea dago ja prest, gogotzu, egonaldiak egiteko hemen, ja jendea galdezka, aber nola egin behar den, egonaldiak hemen egiteko, eta egia esan ja, 3 edo 4 pieza ja hemen lan egin dute. Eta gainera, Peldinboren azkenengo pieza, algo muy totzo, hemen jorratu da. Orduan, ja, bizirik dago tokia. Guen dela gutxi estrenatu da, algo muy totxo, zuek bai zaretela oso handi, oso totxo zaretela zuek ere, mila eskerrik asko regotagatik, eta hemendik aurrera berriren bat balimokazue, bakizuen ondokazue altaboz bat. Haupa zuek, haupa inopia, eta gu jarraituko gara ere zuekin batera, en la inopia. Vale, mila esker, aukeragatik. Egunen ezan, egarte. Agur. Berdin, agur. Zetara itxasargi lagune bidalita Arian gaur informazioaren leio hori zabaldu eta estudio zentraletara joateko, baina bien bitartean gogoratu behar dugu, ez, guk konturatu gara gaur txatari kaso gutxi egin diogula, eta hemendik utzi izkigutela agur batzuk, Gaur behasainen ansioso eguna, nik gaur nekatuta nago, bihar jaixak, dio Gorkak, bueno, Gorka, animo, gaurko dantzari buruz ikaragarriko puntuak jaso ditugula, nekane altzelaik esan digu egunon, Gorka, hemendik nabil, musu potolo bat, indiokerrek ere egunon, gaztiak, gora San Isidro. Baina San Isidro oraindik ez da? Barkatu, Julen, Goiurita mai? Bihar, eta... Bihar. Honetxe konturatzen ez, bihar amaiketakoa dudala. Nire lagun Isidro Larrañagak, urtero San Isidrotan amaiketako ardentzen duelako. Zer Goiuri? Zer da borpei hori? Ze patxatzen da? Txatean esango dizut. Hemendik Edita Brokosek egunon, barre subtituluarekin, ez dakiz gertatu dena, kaso Edita Brokosek YouTubeko subtituluak, azpitituluak aktibatuta dituela eta gure hitzakola arraro xamara gertzen zaizkiola, izan daiteke? Bai? Bai, ni noiz bait ikusi. Bai, ez da? Bai. Oso azkar dijoa eta jartzen du nahi duna. Gu ez gaude Izaki Gardenak taldearekin hibernatzeko, naiz eta giroak, eguraldiak pixka bat hibernaziorako gogoa piztu diezaiokeen norbaiti. Baina tira, bai gaude gure estudio zentraletara jo, eta azken ordukoari heltzeko esan da bezala. Lander Martínez lankide antxe dugu, Lander, egunon? Egunon, Inigo, eta egunon, entzule guztie bilere. Nazio Batuen erakundeak babes instituzionala pala ikusten du Euskal preso politikoen birgizarteratzean, harrera elkartearen datuetan oinarrituta giza eskubideen behatokiak erredaktatu duen txostena Nazio Batuen erakundeko giza eskubideen kontseiluraino heldu da. Bertan, estatuen zein administrazio publikoen konpromiso politiko handiagoa eskatu dute. Iazko urte amaieran Nazio Batuen erakundeko giza eskubideen batzordean onartu zuten txostena Genovan, bertan giza eskubideen defentsan diharduten erakundei informazioa eskatu zitzaien. Aurkeztutako txostena tramitera onartu du erakundeak orain. Hala adierazi dute komunikabideen aurrean Iratxe Urizar abokatu eta GBA tokiko kideak eta Egoitzkoto harrerako bozera maileak Urizarrek azpimarratu duenez, txosten horrek datu objektiboekin garbi uzten du estatuek ez dituztera nazioarteko betebeharrak errespetatzen. Politika hauek indartu eta sustatu behar dira, eta ez dira karitatezko ekintzak. GBA tokiarentzat garrantzitsua da birgizarteratze politikak indartu eta sustatzea, hala Nazio Batuen erakundeko goi komisarioaren ustez berehalako zein epe luzeko premiei helduko dien ikuspegi multidimentsional hartu behar da, hala nola askatasunaren aurreko plangintza sendo bat oinarrizko premien asetzean, hala nola elikadura, etxebizitza, mediku harreta eta lana. Hau ez da izan behar bakarrik herriaren elkartasunetik jaiotzen den gauza bat, baita ere, baina hemen administrazio publikoak eta estatua atzean egon beharko litzateke, azkenean herri honek pairatu duen gatazkaren ondorioak guztionak direlako.
Kotok adierazi duenez, motivazio politikoengatik espetxean 5 urtetik gora pasa eta 2000 urtetik aske geratu diren presoen zaurgarritasun txostena. Egingo du harrerak horrekin udazkenean txostena agente politiko eta sindikalei aurkeztuko die eta oinarrizko beharrak asetzeko erakundeak interpelatuko dituzte. Esan behar dugu ere Pariseko dei auzitegiak atzeratu egin duela Josu Urrutiko etxearen aurkako euroaginduari buruzko erabakia, ekainaren 3 jakinaraziko da Santiago Pedraz epaile Espainiarrak eskaturiko estradizioari buruzko erabakia. Fiskaltzak zein euskal militantearen defentsak Pedraz epailearen estradizio eskaera zalantzan jarri dute, non bizi den printzipioarekin talka egin dezakelako. Pertsona bat ezin delarik delitu berdinengatik birritan epaitu Espainiar Auzitegi Nazionalari informazio gehigarria eskatu diote. Eta aipatuko dugu ere Lagako hondartzako lanek protestak eragin dituztela, Kosta zuzendaritzak 4.000 metro kuadroko duna artifiziala sortu nahi du hondartzak egun duen aparkalekuan. Laga baketan Laga plataforma herrikoiak elkarretaratzea antolatu du larun baterako. Lurraren moldaketa makineria pisutsuarekin eta hondartzako hondar propioekin burutuko dela salatu dute, inguruko beste baso eremu batean aparkaleku berri baten eraikuntza bortxatuz. 155.000 euroko aurre kontua aurre ikusi dute. Laga bakaetan Laga plataformako kideen esanetan proiektua naturarentzat eta hondartzaren erabiltzailentzat kaltegarria izango da. Eta nazioartera jo behar dugu ere, Argentinako auzitegi antropologiako taldeak diktadura garaian 17 desagertu identifikatu dituelako Kordobako probintzian. Horien artean 3 senar-emazte eta 16 urteko nerabe bat daude. Pertsona hauen ezurrak 2025an aurkitu zituen auzitegi antropologikoko talde argentinarrak Loma del Torito izeneko eremuan Kordobako probintzian La Calerako goarnizio militararen barruan, La Perla izeneko atxilote zentro klandestinoa zegoen leku berean. Ikerlarien arabera 2.200 pertsona eta 2.500 pertsona artean La Perlan atxilotuta eraman ostean desagertu ziren. Kordobako epaitegi federalak orain identifikatu dituen 17 lagun hauei martxoan iragarritako 12 identifikazioei gehitu behar zaizkie. Goizeko 11 eta 4 diren honetan guztia esan da, ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko euskal errepidetan, lasaitasuna gaientzen da, beraz seinalea bigarren kafeako lankideei itzuliko dizuegu, gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian entzuleok. Belardietan galduta pentsamenduak arrotzen hasten dira oinotzak bidean inora ez garamatzanaren beldurrean isiltasunean zarata amets pixelatuak agertzen hasten dira askapen deziran baita zenbatzea satika garaina zien barrenean. Nok daro alema, nok zuzentzen dau, aurrera jarraitzeko argien okizetzen dau, zuzara lehentasuna, lekukoa daro azuna. Erantziaren erdian beldurrez beste zer ez dut sentitzen azalean ondoratzea naiz bizitzak min ematen dit negu hau luze doa hotz naiz gaur ere hemen. Lema eta lekukoa Eitzi eta Ines Osinagaren arteko kolabo hori gara entzuten. Hain zuzen ere, Eitzi izan delako, azken bi egun hauetan, lehen ere aipatu dugun, Mas Pro, musika bulegoak antolatutako topaketen protagonistetako bat. Nok daro alema, nok zuzentzen dau, aurrera jarraitzeko argien okizetzen dau, zuzara lehentasuna, lekukoa daro azuna,
asko izan dira azken bi egun hauetan, atzo eta gaur izan diren proposamenak, showcaseak, programatzaile eta dinamizatzaileekin solasaldiak, eta nolabait musikaren topagune profesionalak bildu ditu hainbat eta hainbat protagonista eta sektoreko kide azken ordu hauetan esan da bezala, eta gure lankide diren Iker Gurrutxaga eta Iraia Kambra ere bertan izan dira. Iraia Kambra gainera, solaskide lan hori egin behar izan du, programazioaren baitan, eta laizzer gurekin izango ditugu, hain zuzen ere jakin nahi dugulako. Ze giroan ibili den, musika bulegoak antolatu duen, Masproren edizioa, ortengo edizioa. Lekukoa daro azuna. Eta bertan esan da bezala gauza ugari gertatu dira, baina bereziki entzun ikasi elkarbanatu denetari gertatu da, hainbat irrati podcasten presentzia eta bestelako ere bermatu dira, eta gaur oraindik festa edo saltxa bete-betean dira, goizetik hitzaldi izan da, ekoizpen musikala adimen artifizialaren aroan izen burupean, bertan Aitor Castillo izan da hizlari, eta ondoren iaia ordu berean ere beste hitzaldi bat ari zen gertatzen, hau ere gaztelaniaz, 2026an ezagutu behar dituzun legeari buruzko 10 gai nagusiei buruz Maria Jose Pérez izan da, hizlari. Oraintxe, 11:00 11:45 tarte horretan, atxeden aldian dira, coffee break edo cocktail, alatxe ditu dioten, Mentxugal terrazan ari dira horretan, eta mendik aurrera ere badatoz bestelako proposamenak eta bestelako hitzaldiak, eta esan da bezala, gukune batetik bestera gurekin izango ditugu, Iker Gurrutxaga eta Iraia Kambra, baino gaur egunean zehar, gertatuko zaizkigu beste hainbat eta hainbat proposamen. Esan da bezala, atxeden giroan dira oraintxe, baina atxeden aldia bukatuta, speed meeting industriako profesionalekin. Hemen, hainbat profesionalek batera hartuko dute parte, eta ondoan mailinguru bat izango da. Konkistatzeko programatu jaialdi eta azoketan audientziak erakartzeko estrategiak hemen Andrea Calleja, Joan Rial eta Jordi Albareda izango dira. Abesti hau nahi datziet eskaini. Barealdi, ekaitz bortitzen eta merme puntua eromenean eskulean. Eta tira esan da bezala, kontzertuak ere izan dira, showcaseak edo nahi duzen bezala deitu. Publiko profesional zein orokorrarentzat iriki dituzte, Basque Musicen eskutik eta atzo, lehen telefonoz gurekin aritu den Julie aritu zen Heitsi bera, Super Cremayeras taldearen kontzertuak Bilborroken izan dira kontzertu edo showcase hauek arrakasta itzela izan zuen, Caballos Jonkiz ere atzoko proposamenen artean egon zen, baina gaurko ere badira showcase zinez interesgarriak, Bea Surmendi, Aizea Arroxa, Olivia Orel eta Maloa Brothers, arratsaldeko 7, 8, 9 eta 10 izango direlarik, eta, esan da bezala, guk gure lankideak bertan ditugu, Maspro topaketa hauetan, eta pres balin badaude nahiko dugu jakin ze girotan ari diren ikusten ditugu, bata besteari hizketan, baina beraien baimenarekin. Iker Gurrutxaga eta Iraia Kambra, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Kaixo. Karo, nik gauza bat egin nahi nuen, eta ez dut lortu. Nire etxeko egon gela jarri nahi nuen, ez zituzten. Ez zituzten. Egiten dugunean bideodeia beti ikusten dugu bere etxeko egon gela bere piano erraldoi horrekin, eta gaur ez dauka. Gaur ez dago. Etxean pianoa daukan bakarra Iraia Kambra da, baina ez da erraldoia, den esaten hasita. Hori da. Hemen izan dugu ez da bai da, nik esan diotela bera kontraluzean dagoela, eta argiak eman behar digula, baina, orduan bakitza goi punta batean gelan. Egia da, Iraiaren argia eta proposamen estetikoa desente hobea dela, Ikerrena arekin ateratu. Izorratuko dut? Begira, itxaron. Eman minutu bat. Nik hobetuko dut eta.
Bueno, iraia Badoa. ondo dago kokatuta, eta eta postonekin ingo du. Hori bai, hemen, gauzat esango dizuet, Iker entzuten dugu pasiotatik barren hemen ikaragarrizko zarata egiten. Iraia, aipatu Bai. dut musika bulegoaren eskutik Mast Pro, topaketa hauek gertatzen ari direla, atzo eta gaur, showcaseak Bai. aipatu ditugu, atzo Eitxi, Juli, Superkremaieras, hirugarren honek ikaragarrizko arrakasta izan zuen, ez dakit bertan izateko aukera izan zenuten, Caballos Jonkiz ere izan zen, gaur beste talde batzuk, baina batez ere egun guztian zehar, hitzaldi, solasaldi eta osnarketa espazio luzeak, akaso, batzutan nekagarriak ere, informazio asko maneiatzen ari zaretelako, ez? Bai, begira, atzez genuen izan aukera joateko showcaseetara, esan behar daukat, ni negoela bazkal ordurako ja oso nekatuta nengoen, orduan arratsalean arratsalean zegoen podcast bat ikusi genuen eta gero ja lotarako tokira joan ginen, baina bai, egia esan, hitzaldi asko dira, mainguru asko dira, informazio asko da, noski informazio guztia ondo datorkigu, guk ere ikasteko eta hausnarketak egiteko, baina egia da burua bai daukadala behintzat nekatuta, informazio asko dela, gainera gero arratsalean nik daukat hitzaldea, orduan daukat informazio fluxu asko buru gainean, eta zaila da pixkat gestionatzen, baina egia da kontatzen duten guztia oso interesgarria dela. Aizu, arratsaleko hitzaldi horretan, pixkat zentratu nahi nuke, Iraia, zeurutan izango da, hemen programan gauza asko ikusten ari naiz, eta zein izango da pixka bat gaia zuri dagokizun mailinguru edo solasaldi horretan. Bai, da lauterdietatik bosterdietara izango da mailingurua, Gotzon Barandearenekin, Ibon Fernandezekin, Afrika Bibangekin eta ni, claro. Eta pixka da, maingura izango da Euskal Herriko Euskal musikaren estenaren osasunaren inguruan. Nola ikusten dugun estena, Euskararen autuaren nolakoa den, indargunea den, mugak dituen. Pixkat estenaren osasuna aztertuko dugu, lauren artean, azkenean bakoitzak bere ikuspuntua dauka, musikari bezala, medio bezala, kultur sustatzaile bezala. Orduan, nik uste dut oso interesgarri egongo dela, eta ea zer nolako osasuna ikusten diogun ere kulturali eta euskal musikari. Aizu tartea egin beharko dugu, bihar ezpada datorren astean, mailinguru horren ondorioak akaso gurera ekartzeko, ze benetan interesgarria iruditzen zaigu, baina Iker Gurutxagare kokatu zaigu bere posizioan, eta Iker lehen aipatzen ari ginen, informazio asko izaten dela horrelako topaketa batzuetan, mailinguru ugari, hausnarketa asko, ez dakit hori guztiak kudeatzen ari ote zareten, eta atzoko jardunaldiari begira, batez ere, ze gaur oraindik izan nahiko abiatzeko dago oraindik, zer nabarmenduko zenuken edo zerk eman dizun atentzioa, Mast Pro honen lehenengo atzoko jardunaldi horretan. Bueno, nik uste dut atzo interesgarri joan zela, batez ere arratsaldez, ez? Nola industriaren ertz desberdinetatik aritu ziren, bai, musika industriako elkartekoak, bai musikari elkartekoak, bai, guztiek ez, nola baitere, ze kezka dituzten etorkizunari begira, eta nola dagoen egoera. Bakoitzak beretik tiratzen zuen, eta kezka desiente ikusten da. Gauza askorengan, batetik, nik galdera plantatu nien, eta hori botako dizuet. Plantatu nien, ea sektore publikoak Ari gara, galtzen Ikerren. Nola eragiten izan ziren arren, hau mugitu beharko dut, ze iraiak badirudi Tokio bea duela, nik baino, orain ondo Zalantzari gabe Iraiak askoz Tokio bea du iaia, nahiagoko nuke Iraiaren aretora joango bazina eta bertan ariko bazina, baina bien bitartean Iraiarekin jarraituko dugu. Iraia, zuri, eskatuko bagenizu eta zaila da, baina lerroburu batean gaur izango duzuen mailinguru horren estenaren osasun azterketari buruz zerbait aipatzea, zer esango zenuke? Ze osasunekin dagoela gure estena? Nik, eta hau da, mailiguruan egongo nintzera esan zidatenetik hausnartu dudana, izan da, badela oso anitza, baina oso zatikatua ere, eta adibidez, bai atzo aurrera ekitaldian eta aipatzen zena, zen oso beti saiatzen garela ez, estena aurrera ateratzen, baina adibidez, egun hauetan hitz egin duguna, hasten ari diren taldeek edo bintzat,
instituzioak eta laguntzak eta horiek denak oso urrun ikusten dituztela, ez? Orduan, bai esango nuke oso anitza dela, geroz eta genero gehiago dago, geroz eta talde ezberdin gehiago dago, oso anitza da eta uste dut horrek oso osasungarri egiten duela estena, baina aldi berean oso zatikatu ikusten dut, eta bai ikusten dut kohesio falta hori. Orduan, pixkat osasunan hortik ikusten dut, eta gaur ere gai horiek jorratuko ditut, gaineranik pixka bat ere emakume eta gizonen arteko ezberdintasunetan sartuta, hor kohesioa inondik inora ere ez dago, ez? Orduan, pixkat hortik tiraka, bai ikusten dut anitza dela, baina baita oso zatikatua, fragmentatua, eta oraindik kohesio falta handia dagoela. Iraia lehenik herri galdetu dio, baina zuri ere egingo dizut galdera atzo showcaseetara iritsi etzinen iritsi, ulertzen dugu, nekea ikaragarria dela korrelako jardunaldietan, baina jardunaldietan izan ziren hausnarketa horietatik, eta asko izan ziren, ez dakit negozioa bestiaren atzean, kudeatu zure lanak eta ekipoak modu digitalean, ez dakit sektorearen panorama eta erronkak, podcast gintza eta bar, zer azpimarratuko zenuke, zerk eman zizune atentzioa eta nahiko zenuke ekarri gure entzulentzat? Ostras, gauza asko dira, nik esango nuke pixka bat, igual gehien landu zen gaia eta niri mintzat gaur egun interesgarrienetako iruditzen zaidana dela, digitalizazioaren gaia. Nola digitalizatu den dena, eta gaur egun musika ateratzea ez dela bakarrik estudio batean geratzen den lana, gero dagoen marketing kanpaina, digitalizazio horretara eramatera zuen musika, sare sozialak, marketing kanpainak, uste dut gaur egun geroz eta handiago egiten ari dela prozesu hori, zailagoa ere, eta hor denean oso zaila dela diez, osasun mentala bezalako gauzak mantentzea, eta hortik ondo ateratzea, eta osasun mentala ere bada jardunaldi hauetan lantzen ari den gai bat. Orduan, esango nizuke hori, digitalizazioaren eta osasun mentalaren arteko oreka hori mantentzea badela erronka bat, eta oztopo bat aldi berean ere. Iraia, nik ikusten ditudan hausnarketa hoien guztietan, askotan, zuri antzeko gertatzen zaizula, ez, dualidade bat sortzen zaigu, batetik kazetari, nire kasuan industriako parte bezala ere nolabait batzutan, bestetik musikari bezala, musikariaren txaketa jantzita, atzoko guztia xurgatzea, gogaikarri xamarrare bada, ematen du bertigo edo behintzat neke puntu bat, amatxo maitia. Hau dena da kudeatu behar duguna. Sekulakoa. Niri behintzat kentzen dizkizu gogo guztiak musikan jarraitzeko. Ikusten duzulako erronka asko daudela, oztopo asko daudela, eta egia da azkenean musika normalean hobi batetik egiten duzula, gustotik egiten duzula, plazerretik, artea egia da bai dela nik beti esaten dut espresatzeko modu bat, baina horrek ere kontrako gozak ekartzen dizkizu. Uste dut zailtasun asko daudela, aurrekoan atzo finantzaketa buruz hitz egiten zen, instituzioekin daukagun urruneko erlazio horretaz. Uste dut dena oraindik prozesua zailago egiten duela, gehiago da musika bulegoak bitartekaritza lanak egiten dituela, eta hortan ere, ez dakit sustapen handiak egiten ari direla, baina egia da niri behintzat gogoak entzen dizkizu, naiz eta ikusten duzun, saiatzen direla positibo mantentzen, eta lanak errazten, baina nekea uste dut nabari dela, bai musikaren hartan eta bai industrian bertan, eta horrek esango nuke pixka bat zailtzen duela dena. Iker, hori guztia, informazio asko gaur ere, bueltak ibiliko duzuena, bi egunetan konzentratzen da, jendeak lan handi egin du mai inguru hauek eta behar bezala prestatzeko, akaso epe edo arnas luzeagoan digeritu, hausnartu eta gerora, nolabait norberak bere egunerokora, industriak, musikariak, denek, eraman beharreko hausnarketa multzo bada? Bai, azpairi gabe, horrez gainera, nik uste dut, behar dilera olako elkargune gehiago. Ari dira egiten, uda berrian. Ez, neguan izan zen. Jimmy Jazzek ere egin zituen bere... Gertan izan ziren, gainera moderatzaile hori da, haietako batean izan nintzen. Okerrezpa naiz, zerak ere, aurkak ere egin du zerbait. Gaztetxetan edota beste, autogestionatuetan ari dira gauzak egiten, eta nik uste dudana da elkargune gehiago behar direla. Hemen, tamalez, jende gehienak negozioari begiratzen dio. Hau da realitate bat.
Elkargune hauek, bai, oso ondo, hitz egiten da gauza askotaz, baina batez ere asko negozioak egitera datoz. Hori usaitu egiten da. Eta usaitzen da nahiko nabarmen, batez ere egiten diten iruzkinetan eta pasilloetan entzuten diren gauzetan, ez? Eta negozioak beharrezkoak dira, noski. Negozio hori gabe, ez, industria ez da mantentzen. Musikariak beharrezkoak dira, ez? Musikaririk gabe eta musika sorkuntzari gabe ez legoke hau guztia, ez? Baina hori, ez? Negozioak nabarmentzen dira. Kezka batzuk partekatuak dira, baina gero zer gertatzen da, industria ere hain txikia dela, erortzen direla txikienak, eta batzuk egonkor mantentzen direla. Eta egonkor mantentzen diren horiei ez da bereziki eragiten egoera tristeak edo txarrak, aurrera segitzen du guztiak. Ne atzo geratu nintzen, hainbat konturekin, batetik makroen gai atera genien Amaia Espizua eta Iker Duraran musikarian, eta berek esaten zutela txikiak, ez, aretoak direla aztegiak eta arrobiak eta hor behar dela, ez, fokua jarri eta erakundek gutxi laguntzen dutela oso aretoen superbibentzia hori. Gero areto bateko, bazkide den Alex Abizena horren txetzet etortzen, López esango nuke dela. Dabadabakoa, baietz dio, iraiak atzera begitzen. Alex Lópezek esan zuen, tamalez, bertaratzen dena alkoholera bideratu behar izaten dutela, barrak direlako bereen sustengu nagusia, ez badute alkoholik saltzen, ez dagoela proiekturik aurrera eramateko modurik, eta gero geratu nintzen, beste kontu baten, eta ateranien gaietako bat izan zen, nola ikusten duten sektore publikoak programatzerako garaian nola jokatzen duen. Ez zuten busti izan nahi gehiegi, eta nik uste dut hor dagoela kontuetako bat. Ze promotore moduan funtzionatzen dute askotan, hiri handiek batez ere, eta horrek nik uste dut, eta ez naiz ari hiri handitako aretoetako eskaintzaz soilik, baizik eta hiri handietan edozein kontzertu eman nahi duzunean, esklusibitate kontuak, eta nolakoak sartzen direla, eta gero hortez gainera, ez, promotore handiek bezalaxe, izen handiak soilik bilatzen dituztela. Nik pixkat horretara nahi nuen baita ere bideratu, ez, beti izen berak bueltaka, beti esklusibitate kontuak eta beti bueltaka, eta horrek zekalte sortzen duen orokorrean, horrek kezka, niri behintzat kezka berezia horrek sortzen dira, baina zer da kontua, azkenean handi horietako asko eta asko ere, bulegoetan banatuta daudela, bulego askok superbibentziarako hiek behar dituzte noski, handi horietako bat edo bi eduki gabe, gainerakoak mantentzea kosta egiten da, baina ez dakit gero benetan zenbateraino kaso egiten zaien artista, izen gutxiagoko artista txikiak ez, niretzako ez direlako txikiak, dire izen gutxiago dutenak edo zenbakitan beste zenbaki batzuetan dabiltzanak. Iker, nizuke deskartatuko musikari aipatu dut, musikarien txaketa hori ez dizut kenduko, baina batez ere kenduko ez dizudana da industriaren parte izanarena, aritu zara, aspalditik musikaren munduan oso gertu, oholtza pareetan, management, roadie eta bestelako lanetan, eta kaso, lehen iraiarekin gaur egun aipatzen nuen bezala, zuk perspektiba historiko gehiago baduzu, ezkarelako atzu iritsi ontara, ez dare duela menderdi, baina, eta nahi nizun galdetu, badagoen nolabait gaur egun, zure ustez, pixkat hiperindustrializazioaren edo merkantilismoaren gaitza musikan, edo egon den beti eta pixkat forma aldatzen doakion errealitate bat ote den? Bigarren esango nuke. Beti egon dela, lehen salmentak bestera batera kuantifikatzen ziren, diskoek eragiten zuten batez ere ez, baina zuzenekoetan eta ikusten dira, ez, errezel horiek, denak denen inspekzioan ibiltzen dira, hemen ikerkuntza lana denek egiten dute, batak jakin edu bestak zenbat kobratu duten kontzertu baten gadik. Eta era berean ez dute publiko egiterik nahi zenbat kobratzen den, adibidez, ez? Eta hori beti egon da, hemen burokratizazio mailak igo dira, hori argi dago, legeak estutu du guztia, zergatik, batzuetan eskubideak lortu alizateko lege horiek beharrezkoak direlako, hau da, hemen Euskal Herrian esaterako ekonomia beltzean esaten dena, asko egin da lan musikarekin, tamalez. Zaiolako gero gizartek ere ziolako behar bezalako baliorik ematen, ez? Katxe altuak ez esaten dugu,
Katxe altuak ordaintzea ondo legoke, ariketa musikariak horretatik biziko balira eta duin, ez? Niri katxeak ordaintzea ez zait gazki iruditzen. Gero kontua sarrerak ordaintzarako garaian ez gaudela prest, doakotasunera bideratu dugula guztia, ez? Beti jartzen dut adibide moduan, Lapurdien Berafarroan zuberon ez dakit ez zelako iritsi, baina herriko festetan askotan sarrerak kobratu egiten dira kontzertuengatik. Niri hori oso ondo iruditzen zaidan zerbait da. Zergatik izan behar du beti doain. Ez dut esan nahi, zeroan izatea txarra denik, ez dut esan nahi, 50 euro kobratu behar denik edotzen kontzertu batik. Esan nahi dut, tarteko zerbait, horretik publiko pribatu. Zergatik ez dugu herriko festetako kontzertu bat ordaindu nahi benetan gero musikariari eramango baldin bazaio, eta zergatik hori garagardotan gastatu behar dugu diru hori. Ez? Azken finean, garagardoietako dirua artistaren gana joango baldin bada. Ez? Olako galdera asko sortzen zaizkit. Hortaz, bai, merkantilizazioa badago, baina nik uste dut beti egon dela, eta gero asaldatzen gara, ez? Atzo bertan, atzo gauan bidali zidaten. Eibarren Leire Martínez kontzertuaren datua bota zuen Imanol Magro kazetariak, 48.500 euro izango direla eta asaldatuta zegoen gizona. 48.500 euroko katxea ordainduko zaioelako, Eibarren publikoa da, datu hau, Leire Martínezi. Bueno, Irunen euskaraz harritu direni 30.000 eurotik gora ordaindu zaie, kontzertua 50.000 eurotik kostatu dira, diru publikoarekin doakotasunean. Niri bi hauetan atentzioa ematen didana da, katxe horiek ordaintzen ditugula doakotasunean. Gero betikoa da, doan denak ordainpeko izan behar du, bueno, hor ere zalantza sortzen da. Baina nik uste dut, ez dela asaldatu behar katxeengatik, baizik eta asaldatu behar garela, katxe horiek ordaindu eta gero langileak edo musikariak duin ez baldin badaude eta promotorek eramaten baldin badute guztia. Nik uste dut hor dagoela muga. Merkantilizazioaren muga niretzako hor dago, duintasunean. Bihar gainera teknikariok eta soinu eta argiztapen esparruetan bai ekitaldi, evento edo delakoetan eta baita plaza, holtza, antzokietan ari direnen greba dei hori badago, atzo ere aipatu genuen eta bihar saiatuko gara tarte hartzen horren inguran ere hausnartzeko eta hau ere errealitate bat da. Katxe oso handiak ikusten ari gara, zergatik hainbeste katxe diruak, zergatik hainbeste diruko katxeak galdetzen du Gorkak hemen. Bueno, kasu horrek beste hausnarketa batera eraman beharko gintuzke, beste espazio batera eta beste timing batera, gaur hau agurtzen joan behar dugulako, baina nik bai esango nuke Gorka, katxe hoien atzean ardura zati handi bat badagoela espekulazioan, badagoela musika ulertu izanean, eskaintza eta eskariaren arteko oferta ila demandaren lege kapitalista horretan. Aipatu zuten hori atzo, Amaia Espizua Getineko zuzendariak aipatu zuen hori argi eta garbi. Eta hori gure ekosistematik hasita ere egiten ari gara asko, euskal musikaren esparrutik, eta noski bestelako esparruetan, estatu mailan, bai Frantzian eta bai Espainian, gertatzen ari den zerbait da. Ez daukat ziur mugak hor ere aldaketarik suposatzen ote duen, baina uste dut orokorrean joera nahiko orokorra dela. Bueno, agurtu egin bartza dituztegu, Julen Unanue gurean dugu, Mugan taldearen igandeko kontzerturako sarrerak ere zozkatu behar ditugu, baina Iraia Kanbra eta Iker Gurutxaga galdetu behar dizuet eta erantzun denek balio dute. Gaur Bea Surmendi, Aize Arroxa, Olivia Orel eta Maloa Brothers izango dira Bilbo Rocken showcase horietan. Energiarik izango da gaur baten bat ikusteko edo etxerako bide hartu beharko duzu? Nik etxerako bidea. Bagara bi, eta penaz, Olivia Orel entzuteko gogoz nintzen, bereziki. Bueno, ez dakit hau esan dezakedan. Esan egingo dut. Showcase-etako epai maian egon naizela, hau da, ni izan naizela hautatzen ibili denetako bat. Eta penaz, ze ordutegiz ez nekien nola izango ziren eta segunetan ziren, eta justu Oliviaren zen bat, baina borobildutan eukana, eta karo, nekeak jota gauko 9:00 ez dut uste, hemendik izango. In a Mirror Olivia Orelen kantu honekin agurtuko du gaurkoa, mentxe zegoen jarrita eta Ikerrek ekarri du lehen lerrora. Beraz, alaxe egingo dugu, Iraia Kanbra mendik diote zorte on gaurko hitzaldian, Iraia, hau paik ere eta Iraia. Bikote, besarka da ondi bat, eta esan dakoa, akaso datorren astean tartetxo bat hartuko dugu, lasai eta
eta denboraz hausnarketa hauek guztiak eta irean geratu direnak lurrera jisteko. Oso ondo. Perfecto. Eskerrik asko. Egun honezan, eskerrik asko. Agur. Esandakoa Olivia Orel eta bere Inamirror artista puxka eta Iker Gurrutxaga geipatu bezala, nolabait showcase hauetara ekartzeko bultzada berak ere egin duela, hau entzuten utziko zaituztegun minutu terditxo batean eta segituan Julen Unanu ere gurekin izango dugu prest. I'm getting cold in a city I call home. Some birds are screaming through the breeze. My head lifts up and now I'm walking straight up. So I wait, and I start around. Get home, my echo whispers back to me, and I start around, and I'm at the with myself in a mirror, but in dread. How are you, friend? So long we've been away. I'm at the with myself in a mirror, but in dread. How are you, friend? So long we've been away. 11:34 minutu entzuliok, bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Aste guztia pasa dugu Goiuri lehenengo astetik igande honetan antzoki zaharrean Donostian Mugan taldeak eskainiko duen kontzertuari bueltaka. Atzo gurean izan ziren mugantarrak bizitza ozen denean aurkezten, eta guk bi sarrera dozkagu gure entzulen artean banatu behar ditugunak. Bai, jende askok parte hartu du, baina esan genizuen 3 aukera jarri genituen, ez? Eta parte hartzeko egin bertzen dutena zen, asmatu disko berriaren izena. Eta 3 aukerak ziren, galera ozen denean, bizitza ozen denean, eta bizitza kafea denean. Eta nahiz eta askok bozkatu duzuen bizitza kafea denean, agian zuentzako egia da, zuentzako kafea da bizitza, eta bizitza da kafea. Nahikoa da, jendea kafearekin, ez? La gente que pesada. Tamalez ez da hori izenburua. Orduan, hori erantzun duzuenen artean, ez dugu irabazleak topatuko. Irabazleak topatuko ditugu bizitza ozen denean erantzun dutenen artean. Eta nik hementxe jarri ditut izenak eta sartu ditut hementxe edalontzi batean, eta Julen Unanue, aterako duzuzuk papertxo bat? Egunon, Julen Unanue? Ui, a ber, zeratik ez zaitut entzuten? Horen bai? Zentsura dago. Ez da ere, ez zentzuratuta dator. Barkatu. Kontuz. Igual, nahikoa kafe ez dut hartu, gaurkoan. Unanue, egunon. Bueno, eskerrak. Responsabilidad asko, baina aterako duzu papertxo bat? Bai, animatzen ez, venga. Venga, atera eta irakurri, Hartuko dauna bera-beran. Bueno, venga. Tegue hasierako jarri. Venga. Aher ulertzen dezun. Vale, irabazle bendok hau esan nuke arroba badala. Bai. Bai, oso no. Abildua. Abildua, barra beruntzkoa, bai. ane.granhermano. Gran hermano? Zubiraziazu. Barkatu. GH. Barkatu GH. Bueno, baina pixka troll aurpegia jarri zaizut horretik zalantza egin dut. Ane.gh ez dakit? Ez ote duen noizbait gure zozketaren bat irabazi ane.gh edo agian gure storiren bat erantzun dio, ze etzait ez ezaguna egiten Instagrameko izen hori, beraz. Abildua ane.gh zorionak?
Zorionak, bai, zalantzarik gabe, igandean kontzertura joateko aukera izango duzu, arratsaleko 7etan antzoki zaharrean, eta ez dizuegu esango sarrerarik geratzen ez denik, baina sarrera on guztiak edo gehientsuenak, salduta daudeia da. Oraindik geratzen dira gutxi batzuk, lehenengo balkoietan eta bar, beraz, joan nahi baduzue bizi ibili, ze benetan ez dira asko geratzen, baina oraindik besaulki nagusien, patio horretan, gutxi batzuk badaude. Oraindik onon batzuk harrapa ditzakezue, gero ja balkoira zoazte, baina tira, poza ematen digu guztiak, ondo ari direla sarrerak saltzen, mugan taldekoak, benetan berezi egin nahi duten kontzertu honetan, eta esango dizuet gauza bat, egongo dira sorpresak, egongo dira gonbidatuak, ez dute dena kontatu nahi izan, baina aurpegian usaindu genien atzo hemen gurean izan zirenean, gauzak iskutatzen ari zirela, eta beraz animatu bertara, baina zuri, animatu ez, gozatu gure sarrerekin, eta bertan ikusiko dugu elkar, ze ustut bigarren kafeko krutik batzuk izango garela antxe. Segituan Julen Unanuerekin, hate pixka bat. If you are running, be careful. Gogortotzen duenean, aldegin ta erortzean, beti zauden eusteko lekuan bakarrik. Entzule, nik esango nuke burutikekoak kontzertuan egongo direla. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Unanu, ze pasatzea? Lehenengo gauza, bakit hemen regetu jartzetela normalen, baina, Michael Jacksonen haben pelikula ikusi nun, eta pixkan motibo dutan hauekin. Epa! Sarrera bat imarko genion. Zer iruditu zaizu pelikula? Nik uste nun beste gauza batzuk edo jorratuko zituztela. Ados, nago. Da pixkat gainetik dena. Baina alde hortatik ne asko gustatu zaiten, eta Michael Jackson egia referente badala. Orduan sarrera ezin hobe bat bere abesti batekin. Ongi etorri denoi bigarren kafera, Second Coffee norbait Southamptonetik entzunten ari bada. Eta, pixkat gaurkoan egun egin erreflexio txiki bat, beti bezala. Eta horretaz gain, hausnarketa egin nuen. Nik kazetaria naiz, batzuetan lan egiten dut, gogoa ematen didanean. Eta duela aste bat, lehengo astean, izan zen 7 bide trail, lasterketa mendian, eta gero ere daukagu aste honetan zegama izkorri, norbait ez bada konturatu. Eta konturatzen ari naiz, korri egitea asfaltoan edo mendian pixkat auge. Dala, ez da kirol bat, denok erabakitzen duguna egitea, ikusten dugunean kiloren bat dugunean pixkat galdu nahi duguna. Eta zait gustatzen, lehen kirola korri egitea izatea, iruditzen zaizkit kirol hobeak daudela taldean egiteko, hobeto pasatzeko, baina denok korri egitea erabakitzen dugu. Eta orduan nahiko nizuekenik zuei anekdota bat kontatu nahi gertatu zerana, ni naiz talde horietako bat, esaten duena ezin baduzu zure etxearekin batu egin behar zarela. Orduan ni runner izan nintzen, duela 2 urte. Izan zinen, Ni izan nintzen, bai. Beraz, titularra izango zen, runningetik atera daiteke. Runningetik noski atera daiteke, oso erresa, eta zer gaina. Nire bintzen ez zaiten kostatu. Gauza, ni apotatu nintzala behobia itea, zen eramak esan ziten pixkat majo neola. Nik majo uste nuntzala, makina da zehala. Baina gero kontatu nintzen, majo hitza, espresio erabiltzala, pertsona bat ikusazunen pixka, lodigoa... Bai, horrelakoetan beti itzulpena euskerara ekartzea zer da, jator, igual idisko esan nahi zizun. Idisko, ni dakitena da, ni kontzeptu genekila, behin da berriro errepikatu arte, zeitera, oso majo, egunero oso majo, beti izan nahi zola, ez da, orduan, esplikatu ziten, eta erabakinun behobia itea, eta horregatik entrenatzen hastea. Eta zer gertatzen da, ni kontzeptu asko, enekizkila, korre egiteako mundun, orduan, nei bi
idei eman zizkiaten, bat izan zen ura asko edateko, karrera hasi baino lehenago, ura asko, pixa egin arte transparente, esate zaten. Eta gero bigarrengoa zen makarroi asko jateko. Zer gertatu zen, egun bat lehenago, nizaten da bigarrengo igandea azaroan, behobia, larun bat hortan, hasi nintzen ura asko edaten, makarri asko janituen, eta, karrera iritsitzen egunean, lasterketa iritsitzen egunean, nik neukala hor, pixkat tripa pixutxua, ezta? Orduan, egon zan momentu bat, igual bigarren hirugarren kilometron konturatu nintzala ezin nula gehiago nire bizitzakin. Makarri asko, ura asko, ez dakizte pasazan, nire gorputzak gaizki reakzionan duzun, eta nik alare gogo asko dintun lasterketa joa amaitzeko, orduan, pixkat izan zen suizida, nire erabakia, baina hirugarren kilometroen neola kao, erabaki nun nire hankak ematen zuten arte, aurrera jarraitza, eta, esan dezakegu jurintzala pixa piloto automatiko. Orduan, iritsi zintzen metara, gero komerikin ibili nintzen, reakzionatzeko, gaizki jurintzen, eta nire, ezakitzen duzuak izuen, baina zure dortxala jartzen baduzu, kasu hortan el diario basko zena, hor jartzen duzu zure dortxala, atatzen da metan nola agertzen zaren, zu. Argazki bat? Ez argazki ez bideoa. Osa, atatzea, detatatzeu zu noiz atatzean, iritsi zean, orduan 5 segundu lehenago jartezue bideoa, eta atatzea, zu nola iristezean. Nire aitak jarrezu nire dortxala, ez dut esango zean nire dortxala inorek ez bilatzeko, baina nire aitak nire ama izan zion mesedez ez ikusteko bideoi. Nire ama asko apuratzea gozoetako, eta oso gaizki pasatu. Nire aitak esan zion, ez dakit nola ez izuen ambulantziko hartu zuri, eta esan, tio. Hain gaizki, Benetan. Osa, piloto automatiko, 3 kilometrotik, orduan zan, nire bihotzak esan arte, ez? Manik ez de... Gorka santestuanek dio, nik behobia 3 aldiz egin dut, hori ezkenekin. Ez? Egun berean. 3 aldiz, Gorka? Julen, una nue. Gorka makina, tio, ni beste gozat batzuko beto iteitut, eta hemen ez gaude jartzeko txulitos, ez da? Ez, baina, zuk igual belarria jetxi berko zenituzke, ze Gorkak esan du. Haupa, Julen, ea noiz iten dugu elkarrizketa, ze beraren atzetin abil otxaietik. Ara. Bueno, esan... beste goztatekin... Barkatu, baina Gorkak proposamen badauka, kuadrillen egunean. Oso guapo izango zen, unanue atxaldeko 7 harrapatzea. Ez da proposa egun hori. Gusto egun hori pixka ez harrapatzeit, baina zuiniko izuen galdera, ezuek errainarrak izan zeate, ez Gorka zurrainarra bai izan zea, alde guin elkarrezketa hemen irratxe gotik, baita? Nik... Goiuri ilusien zion, zain honen, errainarra ikaina sartuko niela. Bai. Ze egia da, pixka bat daukadala gaindosia Instagramen sartu, eta ikusten ditu denean historiak, gainera orain, ez, zuk Strava izeneko aplikazioa dago, eta Strava jendeak korri egiten du, baina erregistratu egin behar du korrika egin duela, nondik nora, zenbat kilometro, zenbat kilometro minutuko, eta orduan gero jartzen dizute historian hau egin dut. Eta pixka bat daukat saturazioa horrekin. Osa, iritzea izu baita korriteana erabiltzeala, pixkat posing bat iteko, sareetan jartzeko... Posture asko ikusten ari naiz ni korrikaren kontu honekin, bai. Eta ni gero harritu egiten naiz, hori, adibidez, iristen denean behobia bezalako lasterketa bat, eta esaten duenean behobiak muga jarri behar dugu, ze... Zagito, 30.000 pertsona baino gehiago ezin dira atera, eta nik pentsatzen dut benetan, ateratzen diren guztiak ateratzeko prest daude. Ze gero entzuten dira horrelakoetan, ez dakitez, bihurritu du... Nik unpopular opinion bat. Eta hate guztia jasateko prest. Beti 2 ordu, baino gutxiagon behobia egingo ez baduzu, ez daude prest behobia egiteko. Nik ez dakit kalkulatzen, hori... Eta ohikoa da hori, edo... Bueno, 2 ordutan behobia egitea da, erritmo lasei xamar batean egitea. Ondo, 2 ordutan egin baduzu, baina iristen da momentu bat, eta hau ez da broma bat, nahi zai hemen komedia egiten, hau hainbat fisiologo, mediku eta ekin hitz egin dut, jendeak egiten duela korri vertikalki. Eta korri egin behar da horizontalki. Bai. Korri egin behar da aurrera. Bai. Korri egiten baduzu gravitatearen kontra, zure artikulazioek eta zure gorputzak eta zure giharrek eta zure lotailuek sufritzen dutena ikaragarria da, beraz ez badago prestakuntzan minimo bat, zuk bultza alizateko korrik aurreruntz, arazoa da zure distantzia beste bat dela. Eta imarituzula 7 kilometroko lasterketak, edo bostekoak. Esplikati gazu pixat, horizontalki korritea, esan ezu, vale, eta vertikalki? Barkatu, hori izan vertikalki. Bida, una hau da vertikalki.
Irratian gaude, hau ez da oso irrati estiloa. Bai, pixat... Aurrera. Baina hori ez da oso zentzuna, entzulek ez dute zer ulertu bartzea, oso zentzuna esan ezuna. Gau, atzeak aite bazu korri egia zaiagoa, ala, baino. Zu korri aurrera egiten duzu beti, baino espalin badago, zure hankek ez badute bultzatzen aurreruntz, alegia distantziaren aurka eta ez gravitatearen aurka, ez zara ondo korri egiten ari. Edo ari zara egiten korri, ez dagokizun distantzia batean, eta orduan zure prestakuntza fisikoa ari da, erritmoa moteltzen eta korri egiten 7 minutu kilometroko denboran, zeinetan oinez, harin egintzen ezaken distantzia hori eta aurrera egite hori, eta beraz, zaude, oker distantziarekin. Eta uste dut, hemen kolektiboki nola txertatu da egun buruan, 20 kilometroko lastraketa bat egin behar dela, bai ala bai, ze bestela etzara gizabanako, etzara inor, jendeak ez, erronka jarri dut maratu jardiat egitea, oso ondo. Erronkak, ados. Prestakuntza fisiko bat egiten baduzu hori egiteko, ados. Baina zure denbora, espalin bada izango, minimoki, esango dugu, ortodoxoa, espalin badezu korri egin beharko litzateken moduan, ekonomia de karrera edo lastreketa ekonomia deritzon horretan, nun gorputzak baliabideak ustiatzen dituen aurreraka joateko, ari zara kalte ikaragarri egiten zure gorputzari, eta hau maratoietan ikusten da. 5 ordu eta 40 minutuko helmugaratze denborak. Barkatu, hau etzen zure tokia. Eta min egiten ari zara zure gorputzari. Bueno, esandakoa, jait asko jasonezake, baina uste dut profesional ia denak ados izango ditu dala honetan. Gero denbora muga hori ere, gizon eta emakumezkoetan ezberdina da, akaso emakume batek 2 ordu pasatxor arte eraman dezake, gizon batek 1:45 korri egin barko luke maratu jardi bat. Hortik gora, uste dut dela hori, bueno, tematu eta egin. Bueno, behin egin egin baduzu, egin ez, baina ikusten du jende askor. Nik beti arrazioa emango dituz, eres el boss, osea que arrazio kasu hor. Eta esan barra daukat, alde horretik, zuke bai esan ez zula, itzaitela korrika munduan informazio gutxi ematen dela, ze oso primarioa da. Ez da beste kirol bat bezala, igual ez zula pentsatu informazio gehiago bat dezula, edo informazio gutxiko bat dezula. Ez dakit, zugute bat zeitea kaiak, igual aldezu esplikatu gago laita horret, baina korritea, biankara biltzea eta aurrea jutea. Hoi da guk uste deuna, eta gauzuk esan entzunakin oso interesgarria dela, arrezek guztiokazu, fisionomia atletik eta kalte asko izan ditzakezu, beste kiloetan igual, ez azkazunak, ze sartituzu hankak, demora guztiak golpek ematen aizeak horiten, orduan aldortatik informazio asko behar da. Eta zuk aipatu duzuna, korri egiterakoan ez dela ia inoiz azalpenik ematen. Asumitzen dugu badakigula korri egiten. Beste kirol gehienetan, oinarri tekniko minimo batzuk azaltzen dizkizu norbaitek, eta beti duzu norbait inguruan, ez? Korri egiterakoan ez. Hor badirudi, atera eta, uste dut hor zerbait ikasi dugula azken urtetan, ez? Pixka gehiago egiten dela jarraipena edo laguntza, baina ez asko. Zuk egin zenuen prestakuntzaren bat edo zure bola? Ni prestakuntza mi bola inu, baina ni atetzen izan korri. Ni ez nago inorrei ordaintzeko ezer desateko zein marreten. Nahitak baita esplikatu zizkiten gauza batzuk, esan ziten nola jun, eta bai ikusetela runner munduan, pixat kaltegarria ala, eta nire bai gertatu zeiten, dala kirol bat daudela, zure arrotasuna pixat jokun dagoela. Iritze zait oso zaila dala, lasterketa batean zuk esatea ezin duzula jarraitu. Hor uste daudela kalteak. Beste kirol batzuetan, adibidez du, jute bazea egitea boxeo, ikusten baduzu ezin duzula gehiago edo, arbitro bate bai dago, beharrak esaten dizu. Igual ez duzu ikusiko, batean danbla, eta ez duzu ikusi iristen, baina... Apagón, baita aldu gertatu. Baina korritan izanez, zu bakarrik antza zuzea hemen epaia, eta zukera bakitzen zu noiz gelitu, eta zure arrotasunetikan zaila da, esatea bida ezin dut gehiago, eta hori da nahi gertatu zeidena, eta hori da arriskutsuena, eta berez korri egiten baduzu, eta jakiten baduzu nun dagoen zure muga, ez da zer pasatzen, baina zer pasatzea denok nahi deula iritsi meta horta, denok onga entrenatzen, eta horretaz gain daudela pilo bat faktore ezin duzula kontrolatu, adibidez beroa. Nire kasu nahi nunen behobia zeon kriston bera itezun, eta nik igual atletin entrenamendu bat, 20 kilometrokoa, ordu bat eta 30 minuta, baina beroan gatikan, edo nervion gatikan, edo beste zenbait faktoren gatikan, azaitokera batera, eta horregatikan ez du gelditzen. Orduan, guain, zerator, zegama ezkorriator, 52 kilometro menditik.
Ni horrela lanean joa, esperoet, ikusi duten guztik, mesedez, irratxo jo duten zuten, eta inok esan dituen gauzak, mesedez, horizontalen. Segatu ez guten ez egiten. Bueno, Zegama korrin, vertikalki korri egiteak zentzua dauka. Bida. Penditza dodelako, alegia, goruntz egin berdelako. Progresibo. Baina beti ere mantenduta horizontalidade edo, aurrera egite hori, baina mendian zaude, penditzo ondietan zaude, aldatu egiten da pixkat perkala. Kaja de sorpresas, Ez gara preparatzaile fisikoak, entrenatzaileak, traumatologoak, ez gara, badazpada. Nik gauza esan nire burua nire kontrasanak baditut, nien ez runner zale, arki dago, nien joa korrikaitea, baina bai, ez dakit nola esan, baina, eslogan bat, jarri runner bat zure bizitzan. Oso importantea da lagun bat izatea runnerra, edo familian izatea runner bat. Esplikatu naiz. 14 ordu, Zegamaizkorri, behobia, zuek bakizu ez ze esperientze politia da beraie batekin jutea, galtzerdik eramateko aldatzea. Goizetikan juten zara beraie beroketa egiten ari direnean, zu salda bat, argi gozea. Gero juten dezakena, pintxoa, kroketita, txistorra. Bukatzen danean pintxo bat ospatzeko. Benetan, egondakoa naiz, bai 14 ordu, bai horrelako ekintzatan lagunekin, eta zoragarri esperientzia ekipo de apoio horreta. Runner bat jarri zure bizitzen. Gauza esan duz, Zegamaizkorri buruz, kilometro vertikala dago. Nola ez duzu ba vertikalki korri egingo? Lehatin jazuzu hori, ez dut lertu vertikala noi. Baitare oso interesgarria reflexioa, besta guztia esango dut, nik ez dut asko behar, ez dut inor behar, ospatzeko, pintxo jateko, horre baita eskuso egiten naiz, baina arrazti daukazu, nire aita izan dara korrikalaria, behobia pilo bat inditu, eta egia da, igande hoi jutea, goizetikan ikustea ze kiroa dagoen, eta nire ez da ez nago esaten kirola ez iteko, esan nahi zut, atope kirola itakin, oso garrantzitsua, baino nik beste kirol batzuk motibatzi dut igual korritea, baino zure lehenengo aukera bada burutik etortzaizunak korritea. Sen azatatze bat zaizu atope. Or what's your opinion, Goiuri? Nire iritzia da, gustatuko litzaidak, ni ere pixkat jaiterren naizela, baina gustatuko litzaidak gero berez korrikalari izatea. Gustatuko, osea... Kontua da... Kontua da iruditzen zaidala, hasteko eta, askoren eskura dagoen kirol bat. Hau da, ez duzulako materialik behar. Zapatilla onak behar dira, eta kontu zorrekin, eta gauzariak. Baina ez duzu bizikleta bat erosi behar, ez dituzu sokak erosi behar eskalada egiten hasi nahi bali. Ez duzu piragua bat erosi behar. Korrika egiteko berez, ez duzu materialik behar, eta orduan, denon eskura dagoen kirola iruditzen zait, eta orduan, korrikalari izatea, ez duzula nahi, ez duzula korri nahi. Nik ondo ikusten dut korri egitea, ni nago korri egitearen kontra, nago runningaren kontra. Bai, egia da. Ni ados nago. Dizue konzeptu guantik ez dut ulertzen. Ni ados nago horrekin. Bai. Zuk gaur etxetik atera eta korrika buelta bat egitea, ondo dago, eta gainera osasuntxua da. Minimoki prestatu balin mazara edo balin badakizu hori ez, zapatilla txokun xamar batzu dituzu, ez dauketela akaso kona batzuk izan beharrik, dena neurrian baina tira. Eta korrika jarraituko baduzu, behintzan norbaitek minimo batzuk lagundu eta bar, kirole egitea, eta ariketa fisikoa egitea, beti ona eta beti hobe ezerrez egitea baino, zalantzarik gabe. Orain, hor sartu da, pixka diskurso kapitalista runningaren munduan. Ja, badaude enpresak, bizi direnak, karrera horiek antolatzetik. Eta running fest horietan ez da gizema gauza egitetik. Eta jendeak ez palin badu horrelakorik egiten, badirudi ez dagoela errealizazio personalik. Eta horren errealizazio personala bilatu dugu, alako erronka multitudinario, non milaka pertsonek, elkarrekin, eta... iruditzen zait, pixkat, errebisatzeko modukoa, besterik gabe. Egin, dena ondo, nahiz izango ni hemen datorrena esatea ez zaitezte joan behobia egitera, edo ez zaitezte joan Bilboko night maraton egitera, dena guai, baino, igual pixkat eskuti juntzaigu, eta hor badago, igual Instagramen hainbeste kritikatzen ditugun coaching eta bultzada emozional giro hauetatik, zuk nahi baduzu lor dezakezu, eta maratoiak horretuko duzu, 5 ordutan. Igual ez. Hor da, okan nik arazua.
kirola egitea, ariketa fisika egitea, gaur arratsaldean euripean sira bat jarri eta 50 minututxo korri egin eta etxera jun dutxatu eta ondo sentitzea, hori zoragarria da, entzuleok hori egin behar da, nahi duzuen modu eta formatuan. Orduan, zemezu politxa, Inigo. Nik Zeze barkatu? Zemezu politxa esan ezuna, arratzu guztiak azu, nik baita holan inun esan, baina zuk beste hitz hobe batzukin espresatu zara, beti, con el boss a tope. Eta alde hortatik, bueno, entzule bat esaten, bueno, orduan, maia zu beste irtenbide bat. Beste irtenbide bat? Beste irtenbide bat, nik nahi nun korrin eta zure sekzioak desmotibatu nik korriteko. Orduan, lasai, nire sekzioa ez da hortako. Nire sekzioa da kirol minoritarioi laguntzeko, orduan, musika de teletienda, mesedez, piraguismoa ez da kirol bat bakarrik, piraguismoa askatasuna da. Ura ukitzen duzu momentuan zarata guztia desagertzen da. Ez dago mugikorik, espresiorik, ez da distrakziorik ere. Gainera, kirol gutxik ematen dute piraguismoak ematen duen sentsazioa, indarra eta lasaitasuna batera. Gorputz osoa lantzen duzu, besoak, bizkarra, hankak, korea, baina burua ere bai, kirol psikologiko bat. Piraguismoak pertsona gogorrak egiten ditu, disiplina, erresistentzia eta pazientzia eskatzen ditu, baina aldi berean askatasun sentsazio ikaragarria ematen du. Behin probatzen duzunean, ulertzen duzu zergatik dagoen jendea erabat engantzatuta. Beste kirolek, ondo bukatuko dut, beste kirolek estadioak dituzte. Piraguismoak mundu osoa dauka. Casualidad es de con un piraguismo y pues lo meto, tío, es que lo meto. Una nueve fucking master. Batzara. Plazer bat, tío. Eta zea besti egokia neukan jarri tamen aturri tenesin. Ze piragua egin daiteke aturri ibaian, Baionara heltzen, edo Tenesin. Egongo dela Tenesin ibairen bat, pentsa. Nelsoni, ala maite, baitone, aturri, Tenesin, adio ama, adio lotu ninduen. Eta ze polita lagun piragusta bat izatea, laguntzeko, pintxo batzuk jateko, kroketa, txistorri. Azken egualdia piragua egin genuela Bidasoa ibaian, mai iritsi zen berandu, amaiketakoa elmugan prest zuela, tio. Eta egin zitun lagun gallego batzuk, oparitu zigutela gainera beraien janaria. Estraiak eta zituzten beraiek bai gazta bat, gazta tetilla Galiziakoa, eta engin horrelako amaiketakoa, beraiek bukatu zutenean txangoa, eta nikan pintxo batzuekin, ondo iteko, ondo antolatu behar dira. Gaur bertan, egingo dugu, denboraldi amaierako piragua planerako eskakizuna, eta kaiak Basque Countryko lagune izango diego, beti bezala, gu ondo zaintzen. Tenesi ibaiak kokodriloak izango ditu akaso? Apalazos. Oso piragua edatzeko moduko lekua iruditzen zait, Bai. Arrisku behi ukitzea interesgarria. Bakizu, Uztaian Oklahomara noa una nue. Bai. Ez dago ibai triste batan? Ez, ez? Esan ez dut, igualen bako zen un piraguismo en seko. Zara pixkat, nekegarikoa, hor besoa, bizkarra, hangak eta korea, gehiago lantzezu. Igual okerrago pasatzezu. Entzuleok, bagoaz, Julen Unanue mila esker, azte pare batean, maiatza bukaera horretan ikusiko dugu elkar. Plazer bat izan da. Egin kasu Gorka Santesto animesedez, bestela hemen... Gorka, itxeteo. Hostias como panes. Bai. Egongo dira. Arrifles. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostiralera arte. Plazer bat, zorionak, Ferrandria. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Agur. Eta entzuleok zeok ere plazer baduzu, bihar goizeko 10:05 hemen txizango gara prestuekin bigarren kafea hartzeko informazioaren txanda orain, naiz irratian zaindu. Mendigaineko enara nola. Keep calm and bigarren kafea.